Arratsaldeon danori. Lehenengo eta behin, parkatu atzerapena. Trenan kontu ez da gure eskuetan egon. Arratsaldeon danori, hemen gauz guzturin, BBK Klimako klimaespera honetan eta espresio eder honetatik emongo txagu ingo dugu sari banaketie Busturialdeko 9. ideia lehiaketa honena eta logo lehiaketako sari zebe banatuko dugu. Pandemizen hasi gendun ohitura bategaz jarraitzuko dugu eta streaming bidez be etxetik zagozienari zuek be ongi etorri zekitzen. Gaur gugaz hauzi hemen, Urremendi Landagarapen Elkarteko presidentie Ager, Lejarreta, Lourdes San Severino, Gernikeko gazteria zinegotzize, Alasne Zumeta, Bermioko gazteria zinegotzize, Eskualdeko hainbat alkate eta zinegotzi be, Torrealdaitik, Zabik Areaga, Gernikeko arduradune eta Oskar Gangoiti, Bermioko arduradune, Ainhoa Elortegi, BBKko ingurumen eta garapen jasangarrirako arduradune, eta zelanez parte hartzaileok ideia lehiaketan aurton parte hartu dozuen ekintzaile guztizek. Ongi etorrizek ba, danok. Ez daia amets bat egi bihurtie ez, baizik eta zeuguzun modure bizitzie. Ikusten duzuen moduen, era honetako proposamenak funtzionaitzen daue, asko laguntzen daue, eta gu gara froga klarue. Eta azkenengo urtietako ohitzuri edan legez, ez naz bakarrik egongo aurkezpen lanatan. Nigaz dekotez hemen Iñaki Bermioko gazteria teknikarize eta Gurende Gernikeko gazteria teknikarize. Arratsaldeon. Atxalde Ainhoa, bai, haulan da, batungara leko zoragarri honetan, aurten bebai eta danon artien aurkeztuko dugu enpresa ideien lehiaketako sari banaketie. Azteko eskerrak emongo da deutsueguz, hemen batu zarien guztizoi, eta zuen etxitatik bebai, streaming bitzartez, ekitaldi hau segitzen ari zarien guztioi. Eta Busturialdeko gazteria zerbitzuek 9. urtez antolatzen dugu sari banaketa ekitaldi hau, eta lehiaketan 18 eta 35 urte bitarteko gaztiek aurkeztu diez, nahi eskualdeko izan edo ez, bai betide aurkeztu dauen enpresa ideie Busturialdien kokatutako baldintzapien. Eta aurton danatara esan bidu 10 ideia aurkeztu dizera. Eskerrik asko danoi eta sorte hon bat. Arratsaldeon, 2014 urtetik eta ona, 158 ideia enpresa izan dira aurkeztu dirazenak. Aurtengo 10ekin 158, ez da gitxi. Horretatik 56 martxan dagoz aspaldi. Eta beste batzuk lanean ja martxan hasteko. Adibide argiak daukaguz gaur hemen, guaz lanean, hemen hasi ziranak lehiaketa honetan. Hemen daukagu Melodip, Paul Arrozearekin. Haupa, Paul. Daukagu bebai, Neberek Events, hemen prestatzen gure ekimena, honepe bai, sarituak izan zirean, pasan urtien. Eta bebai, Kaos Studio. Honek saririk ez zuten jaso, baina martxan pinizirian eta doiaz, topera. Arratsalde ondan hori. Eta horrek izan diez, beste urte batzuetan aurkeztu dizenak, bai aurtenguek, esan dulez, amendakuz, aurtengo 10 protagonistek, eta euegi emongotxagu berbie, azalduteko apurtzuet zeintzuk izan dizen, aurten presenta dizen ideiak, eta zuei eskatuko txutie txalo bego bat eurentzako. Azteko daku gugaz, Inigo, hasi berriak proiektuetakue, Inigo. Apa, atzaldeon. Berbie emongotxut, azalduteko apurtzuet, zure proiektue zertan datzan, labur. Bueno, hasi berrian azenez, hemen hasiko naz neu.
Bueno, nire ideia hasiberriak da diseinu lanak egitea da. Zer diseinatzen da hasiberriak proiektu honetatik? Izango zen, landa eremuak, ero lur eremuak diseinatzea. Zertarako? Lortzeko bertatik, guk gizakiok behar ditugun behar izan guztiak betetzea, baina era sustengarri baten, era jasangarri baten, ez? Krisia gero eta handiagoa, energia gero eta karuagoa, ideia da diseinu horrek permakulturan funtsatzea. Zer da permakultura? Permakultura da apur bat filosofia ezberdinak, ero ikuspuntu ezberdinak batzen dituen puntu, zentro bat, ezta? Zer batzen du? Nekazaritza, abeltzaintza, basogintza, pertsonak, energia batzeko moduak, eta beste hainbat, ez? Eta ideia izango zen, euren artean korrelazioak bilatzea diseinu bat sortzeko. Adibide moduan, pinudi batetik zer egin aldugu, berriro eukaliptoa sartu ero pinua sartu berriro, alternatibak egon aldira, ez? Baso jangarriak dauz adibidez, ez? Sartu espezie ezberdinak, non lortu aldugun erretzeko egurra, eraikitzeko egurra, baina modu baten bebai jatekoa. Apurat izango zen, hori dana kombinatzea lur zati baten, lur eremu baten. Naiz txikia, zein handia. Eta apura kompleju, baina hortxe doia. Eskerrik asko. Arratsaldeon, Unai, Urdaibai Surf Center. Konta iguzu, a ver. Pues vengo como principal promotor de la idea de USC. USC es un proyecto que pretende aunar en un mismo centro deportivo todos los deportes de deslizamiento, surf, skate, snow y todo lo del estilo. Como principal atracción turística llevamos 5 años con el prototipo de una piscina de olas. La principal cualidad de esta piscina de olas es que reduce 50 veces el coste por ola de las que hay actualmente en el mercado. Entonces, la idea principal es poder traer la industria de la ola artificial a un coste mucho menor para poder poner una piscina en cualquier parte. Nuestro primer proyecto es aquí en Urdaibai. Estamos, como ya tenemos el prototipo y tenemos prácticamente todo el capital, estamos buscando un sitio que no encontramos en todo Urdaibai, pero bueno, antes de irnos a otro sitio pretendemos seguir buscando y que salga aquí. Muy bien, eskerrik asko, Unai. Eta nire albuendako Feliz Velasco, bera Tita ideia orkestu duzu, eta konta iguza portxu bet, Tita zertan datzan. Bueno, pues Tita es la expresión de una red de reparto, por eso es Tita, porque llega Tita. Bueno, lo que quiero montar es una red de reparto alrededor de Guernica, en la que no suelo enfocarme en los repartos a domicilio de la hostelería, sino ir un poco más allí y llegar a todos los comercios del pueblo, pues ya sea una farmacia, una floristería, una panadería, lo que haga falta, o una tienda de ropa, pues igual también para competir con grandes empresas como Zalando y dar la oportunidad a los pequeños comercios a también llegar a casa. Y con eso coger una tienda física con el que poner productos básicos en las que el cliente nos pueda llamar a nosotros y también llevarles cualquier producto que les haga falta. Tita. Es que casco. Arratsaldeon, Jon Gerrika Etxebarria. Etxetxu tomatiek, ja. Arratsaldeon, nire proiektue, izenak esaten den moduen, etxetxu tomati diez, etxetxu tomatien... Eskatuko txugu izeteko etzien dauzenak, egotu ikusteko. Bai. Zuturik nire, bai. Hori, etxetxu tomati diez, bertan etzien, baserri zen, hainbat urtien asineko tomati die, bai neuraitxek, aitzitxagumak, da orduen horren mantenduz, hori nik haingot negozizio bat,
komerzialistan automatik. Oinarte intez, bai eskala txiki zen, orduan ja, bertara dedikitan. Da, gero aprobetxeta, terrenoak inguruen deko zen zuhaitz autoktonoak aratsak eta artiek, baso autoktono baten got, ongoak az mikroorrizioneko arbolak az da hori, da gero, noberek enpresigaz elkarlanien, bertan leku aprobetxeta, tomate katak eta bisitak, eta aprobete lekue ikusi. Ederto, eskerrik asko. Kaixo, Ander, Inka Engineering. Ja, kontau, a ber. Zutu nik, bai. Arratsaldeon, Inka Engineering proiektua Euskal Ingenieritza bat da, nun bertan ia edozein sektoretako bezerori bere arazoaren aurrean konponbidea emateko aukera daukagu, diseinu kontzeptualetik hasi, industrializazioa, prototipo fabrikazioa eta inkluso serie motzeko fabrikazioa. Hoi da gure zerbitzua eta gure filosofia zein da? Gure filosofia da bertakoan oinarritzea. Bertakoa, Urdaibai, Euskal Herriko hornitzaile sare hortan oinarritzea, azkenean ez bakarrik bertako ekonomia mugitzeko, baizik eta Urdaibai bezalako lurraldeetan bertako talentua gorde eta garapen ekonomikoa lokala izan da izan. Azkenean Urdaibaik bai lehenengo sektore eta bigarren sektore oso potenteak dauzka, enpresa handi eta txikiekin, eta atunera bat etortze baldin bazaigu bere fabrikazio prozesu hobetu nahi dula, guk aukera hori eskainiko genioke. Horixe da. Ederto, eskerrik asko. Zatienetik akabateko, Ibon Reynoso daku, ganera Ibon, beste urte, oindal urte biko irabazli izan zen, bebai, ikusi dugunez bideoan, eta urten, Ibon, zer aurkeztuten zu? Bai, erdera sinbido berba, ¿vale? Actualmente estoy en un proyecto formativo donde estoy viajando de ciudad en ciudad en España entera y básicamente, estoy hablando de Big Data, inteligencia artificial y todo este mundillo. Para quien no sepa qué es esto, pensar que son las catapultas o economías enteras que son capaces de hacer Coca-Cola Mentos. Sabemos lo que pasa, ¿no? Cada vez que utilizamos una tecnología como Uber, Amazon o cualquiera de estas, lo que está pasando detrás es que estamos dando la capacidad de que esta aplicación entera construya en todo el mundo una capa de o bien reparto o bien capacidad de predecir en base a un sistema de recomendación lo que queramos, ¿no? Entonces, la idea es, como voy de ciudad en ciudad, he visto que surgían las mismas preguntas en todos lados. ¿Qué es la programación? ¿Qué es Big Data? ¿Qué es una base de datos? ¿Cómo se puede aplicar esto en la empresa? Solo un dato, o dos. La primera, el iPhone de vuestros bolsillos tiene 100.000 veces más capacidad de cómputo que el Apolo 11, el cohete que llegó por primera vez en la Luna hace no mucho. El segundo dato es que Amazon, por cada minuto de 2021, facturó $283.000. En 2021 por cada minuto. Si hacéis la multiplicación, veis lo que genera. Todo esto es lo que permite la inteligencia artificial y Big Data. Básicamente, la plataforma es una herramienta en la que intento democratizar todo esto porque veo que todo el mundo escucha de inteligencia artificial. De hecho, hace 2 ediciones gané el premio utilizando Computer Vision para hacer sistemas de detección de mascarillas y básicamente lo que trato es que cualquiera de todos vosotros, ya sea a título personal, ya sea a título empresarial, ya sea a título institucional, sea capaz de comprender y aprender por su cuenta mediante esa plataforma. Eskerrik asko. Eta kasu honetan, Maywell Hillseko proiektua aurkeztuko dozku Aroak. Bai, eskerrik asko. Aroa nahi eta Maywell Hillsegaz etorri gara, hemen gauz, Klara eta Jaizabe bai. Maywell Hillsen takoiek itzen duz, bai ez diez takoi normalak, geure mekanismori esker, takoi alto bat, takoi baju bihurteko aukeriak ingozu. Proiektu ametan ongara biharrien ja ize laburte, orain momentuen gauz patentateko eta produziteko momentuen, ja prototipo batako bintze, así que horretarako danadaku prest, eta ideia da datorren urtien takoiekia urtetien. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta segiten dugu, eta kasu honetan, zure esku izeneko proiektue eta Marta. Bai.
Aupa, arratsaldeon. Bueno, sí, nuestra idea nace de la preocupación de los jóvenes por la preservación del medio ambiente y por un futuro sostenible. Entonces, realizamos un estudio de mercado en el que las conclusiones que sacamos fue que a la gente de Busturialdea le preocupa el desaprovechamiento de comida y considera que a su alrededor se desaprovecha comida. Entonces, nuestra idea se basa en crear un aplicativo estilo Too Good To Go, pero adaptándolo a las necesidades de la zona rural, porque entendemos que el estilo de vida y la forma de vivir de la zona rural no es igual. Entonces, sería implementar un aplicativo minimalista y muy sencillo en el que también se pudiera dar la opción de adquirir productos de manera en efectivo. Bueno, para el que no sepa el funcionamiento de Too Good To Go, es un aplicativo en el que los hosteleros, todo tipo de comercios de comida o bebida ofrecen packs aleatorios por un importe de menos de 5 euros, pudiendo dar salida así a los alimentos que se van a desaprovechar. Entonces, en la zona rural lo aplicaríamos tanto con hosteleros como con granjas, baserris, que dando salida a esos productos que no están pudiendo aprovechar ellos y se van a tener que tirar a la basura. Pero nuestro nombre, como es Surescu, porque en un principio sí que daremos ese servicio, pero nuestra idea es que sea el consumidor el que decida las necesidades que tiene en cada momento. Si ahora es el desperdicio de comida, será el Too Good To Go, ese tipo de servicio, pero si en un futuro necesita ayuda con el bricolaje, con mudanzas, como puede ser el aplicativo TaskRabbit, que también existe, también daríamos salida a esas cosas. Entonces, el objetivo es que el consumidor siempre sea el que elige el futuro de nuestra aplicación y del negocio, sin buscar un beneficio económico personal. Eta azkena, zeu? Bueno, lehenko eta bain, parkatu berandu eltziarren, celebrity batzu modun heldu gara korrikan atzen momentuen. Bueno, diverse laukiden artien sortu nahiko proiektu bada, ja urte batzuk dara guz proiektuaz. Apur bat, raro entzuten da. Bueno, hori, industria sortzaile eta kultulanan industriak barritzeko sortu genuen proiektu hau, da, bueno, jentie industria honetan elkarlanien aritzeko, da batez begaztiek bultzatzeko proiektuek sortzen, eta berton ganera. Oin arte 5 ekitaldi joguz, 140 pertsona baino gehiago parte hartu da ekitaldi hauetan, da 25 enpresa baino gehiago gaz kolabare dugu honek aurrera atateko, da oindik aurrera dekogun idei da industria honek berritzen jarraitzie da guizeti agente garrantzitsuek industria horrek garatzeko. Da hori, jarraitzu gure baduzu Instagramen, Diverse Bilbao, da gure proiektue, oza, Diverse Euskadi, barkatu. Ez que ya edatu ingara, ya ez gara Bilbao makarri geratzen, Euskadi osoan gauz, oza, que, bueno, eskerrik asko. Bueno, honek esan diez, aurkeztu dizen bederatzizek, eta esan bidu bat falta dugule, Efizio izenekue eta Alexander Larrozeak aurkeztutako ideie da, ezin izan da hemen gugaz egon bera, baina ondo ordezkatute dau, beran gureazuek, eta anaizie bebai Paul, emendakun beharaz, orduen zagize irabazikotan, badakigu nok hartungo dauen. Txalo bat berantzako bebai. Esan dugun modure, azkenengo 9 urtietan 158 ideia izen dire aurkeztu direnak, eta horretako asko, sarituek izenez arren martxan jarri dire. Baina bai ikusi dugu, sarituek ez direnak askotan, hori laguntzatxue falta neukida bela, ez da, azteko. Orduen, aurton, Gaztedi Busturialdeatik hasi gara eskualdeko gaztiek sortzen da bezan enpresari, sorrera eta finkatze laguntzak emoten. 8 laguntza emon doguz, 2.500 eurokoak bakoitza, 15 enpresa aurkeztu ziren laguntza honek eskatzen,
Eta uste dugu laguntasun handi zedala, naiz eta ideia lehiaketan saririk ez jaso, baina asko dauz, sari zedan antzat ezin da egon, baina asko dauz gero be martxan ipintzeko hainbet aukera dekizenak. Horretarako dekoguz hemen Amaia eta Julia Kaos Estudiotik, Kaos Estudio oin urte batzuk aurkeztu zen, eta martxan jarri den enpresa bat da, naiz eta saridunek ez izen. Baina ni baino beto Juliak esango zuen, ze onura eukiraben laguntza honek jasotziek. Lehenengo da behin eskerrak emon dire laguntzi gaitzik, eta guratzat suposatu izan da bena izan da, birgendun sakakadatzu emoti estudio berri bat inauguretako indala bihazte inaugure gendun, eta martxan gabiz. Horrez gain, nire ametsa beti zen ziklorama bat eukitzi adibidez argazki katateko, eta diru laguntza horri esker alizen dugu lortu, eta motivazio gehiago emotezku biherra itzen segitzeko. Eskerrik asko. Dakizuenez, gure gaztien enplegu eta ekintzailetza kultura honetara bideratzeko, azken urteotan hainbat formakuntza antolatu dugu. Formakuntza horrek antolatzerakoan beti begiratzen izan dugu, gaztien behar izanak formakuntza aldetik zeintzuk izan diran. Eta horri bile gara urte batzutan hainbeste lagun formaten. Eta ero pentsaren duan, jolin, honek beste buelta bat falta dau. Eta zer zan, enpresen behar izanakin batu. Eta enpresen behar izan horrek endogu zena da ikuskatu zeintzuk izan diran, eta endogu antolatu kontratazio kompromisoagaz, formazioak. Eta hortik, badekogu hemen batu bat, ez da? Bai, hau landa, gugende, esan dozu moduen, eta kontutan izan da Bustialdi turismo jasangarri zen Europako gutunien sartu zala igez, sektore honetako enpresa bategaz, behar izanak kontuten hartunde, kontratazio kompromisoki dagoen turismo aktiboko ikastaro bat martxan emin dugu, nik baino hobeto, urdei bai, enpresako Arrakaitz Erkiaga daku egaz. Arrakaitz, saldo bat. Atzalde honan hori. Arrakaitz, enpresa moduen beharrezko lanpostuek beteteko formakuntza espezifiko bat egiteko aukera honek ze onura edo bentaja okin jauz zuentzako? Ondo azaldu da ben modura, azaldu duzuen modura, enpresape geure behar izana daukaguz, gaztiak bebai, eta hor, ustartze horretan, zeuen lana, gure kasuan oso onuragarri izan da, alkarrekin konektatzeko. Gu turismo aktibora dedikatuta, urtero rotazio bat eukiten dugu, temporalidadea daukolako gure sektore honek, eta baitxabe, sektorean daukozen ezaugarriagatik, hezkuntza sistema ohikoak edo ez da utzune guztiak betetzen, ez? Orduan, zeuekin berbain da sortu zen proiektu honetan, geure jakituria, geure formazio behar izanak, eta geure jardueren berezitasuna eta enplegu plan baten barruan formazio baten emotiak, eta geure aldetik konpromiso horrekin kontratazioko portzentai gainera altu batekin, hori, izan zen, erronka politxa. Erronka politxa emaitza oso honakin. Zan bidu hainbat esan dizela kontratazioenak. Bai, 150, osea, parte hartzaien 150 enplegua lortu da, aurtengo udan, espero dugu datorren uda berritik aurrera berriro mantentzia, eta horrek iztitzu atiak izten, honegaz emotzau aurtengo edo 2 urte edo rotazio horretan esan dudan modura, pausu honi irten bide bat, baina hori denporan irauten badau, izan aldala eskualderako eta gaztientzako eta gutzako irten bide oso ona. Gure sektorerako eta beste sektore askotara luzatu aldan eredu bat. Ondo, eskerrik asko zueri. Datorren urtimo eragauzi. Esan bierra dago daki zuenez, azkenengo urtietan Gaztedi Busturialdea bekak emonitzen duguz, aurton emon duguz beka horrek, eskualdeko 6 gaztek
eukidabez beka horrek, eta formakuntza honetatik bekadun bat urten zan. Orduan, ikusten da zuen moduen, apur bat saiatzen gara, dekoguzen proiektu guztizek, apur bat alkarlotzen, ezta? Gubiende. Bai, Gaztedi Busturialdea proiektua, bere 10. urtean sartuko gara ontzen urtarrian. Orduan, urte hurren hau ospatzeko pentsaren duan bitxu, ja logoa barriztu behar dugu. Gure logotipoa, gure irudia aldatuko gu 10. urte honetan. Eta pentsaren duen, norko beto eskualdeko gaztia epaino proposatzeko zer dan gustaten jakiena. Eta antolatu dugu lehiaketa bat. Lehiaketa honetana 14 proposamen aurkeztu dira. Eta nik uste dut egile guztiak dauzela gaur hemen. Bai, eta bebai epaimaikidiek eskualdeko profesionalek esan diez, arte mundugaz, diseinu grafikoko mundugaz lotutakuek, eta euren ordezkari bataku hemen, epaimaikidi esan dena, Martin Ugalde, diseinatzailea, eta Martin, mesedez, txalo bat. Eso. Bueno, esan biduen bajada txiki baten sartu lehen Martin, ez da usakin berbain bidauenik. Martin, logotipo guztizek ikusi zuie, ikusi zuz, zelako maili onda, zelan ikusi zuz? Bueno, denetarik egonda, ez da teknikoki batzuk oso onak, beste batzuk ideia onak, baina aurkezpenean faio indabide, da, bueno, guk saiatu garana da, topatie zeo zer erdizen, ez da, ideia ona, eta gero batez be funtzionala izatie, ez da, hau da, gaur egun sare sozialetan eta medio guztizetan ondo funtzionatie. Eta horregaz oinarri gazein du erabakize hartun du. Vale, eskerrik asko. Eta honegaz, guazen aurtongo logoi lehiaketan saridune zein dan ikustera. Txalo bat. Gorka ikusten duzuenez, hemendik etorri da, ze alde bizetan dago, bai logo lehiaketara eta bai enpresa ideia lehiaketara aurkeztu da, azkedanetan dekogu. Eskerrik asko. Azaldu apurtxu bet, logotipo ezarrok usan zuie lortu edo zei dudik usan zuie emon. Bale, alba dozuen jarri, ze atzenien asko inspire gara lehengo logoan. Adibidez, iso logoan txako indoguzen hartu duguzen koloriek, Gaztedi Busturialdea irudizen ikusten dozuen moduen horre koloriek sortzen dabe hori izartzue, da horrek izarrak burbuja bada, holan burbuja bat edo bokadillo bada, da gure dago represente zelan gaztiok asko dekogun esateko, ganera kolore asko diversidadie, da batez behori izen da, oza, gure klabie iso logoan izen da, ze horrek pilo bat aplikazio dekoz gero sare sozialatan, da hori, zaki. Eskerrik asko. Eta oin aurkeztuko dugu, badakizu zelako garrantzizedekon azkenien eskualdien barruen egitasmoen arteko alkarlanak, eta aurton ubai egitasmoa sortu da eskualdien be, eta eurekaz be alkarlanien gabizelez, ubai egitasmoa be aurkeztu nahi izan dugu. Ubai eskualdeko garapen ekonomikorako egitasmoa da, eta horretarako eskualdeko enpresa traktoriek atxikimendu bat sinatu dabe eskualdeko garapen ekonomikorako dekien edo ingo daben esportzue atxikimendu modu bat sinatu dabe. Urdaibaiko erreserbaren zerbitzuek, Gernika Lumoko lanbide ekimenak, Bermeoko behargintza garapen agentzizek eta Bizkaiko Foru Aldundizek eta Eusko Jaurlaritzak lagundutako ekimena da. Baina nik baino beto aurtongoan, engitzi, Ubai app ekitaldi zeuki gendun eta bidea ikusiko dugu.
gure eskualde honek bai bideo martxa apurbet, ze urte batzutan nahiko deprimidut egon da, eta ondo etorriko da, ondo egiten den edozein guzti beti jasangarritasun puntu hori izan jute, ez da. Behar duguz proiektu batzuk, nunie pentseu eta gaztie pentsetie, sinestie, pentse da bena ondo dagoela, erratzi eta barriro hartzie euren zerak, euren erabakizen aurrera itie, eta horrek emongotzo aberastasune honi ez. Normalien, halako gauzek ikusten dute zenien, beti da kanpoko jentie. Edo igual Bilbo, Madrid, Barcelona, halako hiri handizetakuek. Eta halako leku txikitutako eta proiektu txikizek ikuskeran oso pozikintzost. Eta ganera superinteresanti esan da, ze txik igual pertsona batzuk ez duten zandote zen, kaletik eta holan, eta ez dutokin ideari pez halako proiektorik okintza hoienik. Bueno, pues una sensación doble. Lo primero, una satisfacción por el camino que hemos realizado hasta ahora y que supone un hito per se, porque hemos hecho, yo creo que un trabajo en colaboración de las empresas tractoras que hemos estado involucrados en el proyecto, más las administraciones y toda la gente que habéis estado colaborando con nosotros para poder llegar a este día. Y B, pues un compromiso público. O sea, nosotros sabemos que hemos hecho una cosa en la que tenemos que estar contentos por cómo se ha conformado, pero ahora creemos que es el primer estadio para intentar llenar la promesa que hemos hecho pública, ¿no? Y lo que pretendemos es colaborar con nuestras posibilidades y en unión de todas las empresas y todos los colectivos stakeholders que hay en la zona, pues intentar llevar para adelante un ecosistema que va a ser difícil, pero que no sea porque no lo intentemos con todas nuestras fuerzas y intentemos apoyarlo al máximo. Fundamentalmente lo que necesitábamos era que trabajemos conjuntamente las administraciones y la parte privada y le demos una vuelta a la comarca. Entonces, bueno, comenzamos a juntarnos una serie de personas con inquietudes en el tema de emprendimiento y poco a poco fueron surgiendo diferentes ideas hasta lo que ha venido a ser a día de hoy el UBAI y el UBAI App. Ha sido un día muy bonito para la comarca y para todos los emprendedores, pues muchas ganas por parte de las empresas, de los emprendedores por sacar nuevas iniciativas y porque realmente nos creemos que hay oportunidades dentro de la comarca, que yo creo que es totalmente necesario. Necesitamos primero que salgan nuevos talentos, que salgan nuevos emprendedores, retener a los que ven que no hay oportunidades y están yéndose por ahí, decirles que aquí hay una oportunidad, y también a los que están fuera decirles que aquí hay una oportunidad de verdad de poder hacer cosas. Y yo creo que es lo más importante de este evento. Pitxin lehiaketako irabazliek, niko berton dau, enpresetako ordezkari batzuk hemen dauz, eta esan da benez, talen astu inat esatie, UBAI talentu hemendik ez joateko bezortu da, así que aurrera. Oso ondo eta zaibanaketigaz hasi orduko, eskerrak emon guia dutxaguz, BBK-i, zelan ez? Garrokuen espazio zoragarri hau itxitxiarren, zai banaketa hau eitzeko, eta ziur nau askok gaur ezagutu dozuela, eta geratuko zaiga apurtzu bete flipeta, eta etxietatik bebai dauzenetatik apurtzu bet, euentzako batez be, bideo labur bat ikusko dugu, apurtzu bet ikusteko zer dan BBK Klima. Urdaibaiko biosferaren erreserbaren bihotzean, harrituko zaituen leku magiko bat dago. BBK Klima, ezagutzaz eta gozamenez betetako unibertso bat. Ezagutu zazuk gune ludiko eta interaktiboa bizimodu jasangarria esperimentatzeko erronkaz eta jardueraz betea. Gune berria BBK Urdaibai zentroaren proiektu globalarekin bat egiten duena, ingurumen heziketa eta aisia sustatzeko. Bertan, garapen jasangarrirako helburuetan oinarritutako jarduerak egin ahal izango dituzu. Murgildu gure abenturetan ingurumena zaintzen duten Digo izeneko izaki txikiekin batera. Gainditu erronkak eta lortu digoak. Jolastu, ikasi, partekatu, esperimentatu. Aurre egin klima aldaketari eta aldatu zeure bizi estiloa. Hurbildu BBK Klimara. Busturialdeko idea enpresa lehiaketa hau, Bizkaiko Foru Aldundiaren Gaztedi Busturialdea proiektuaren barruan dago. Gaztedi Busturialdea Udal Gaztedi proiektuaren barruan kokatzen da. Horren asmoa,
da gazteei zuzendutako ekintzak sustatzeko irizpideak bateratu eta hobetzea. Gaztei Bizkaia proiektuaren barruan dago Udal Gaztedi. Eta Udal Gaztedik eskualde ezberdinetan, herri ezberdinekaz dekon alkarlana edo egitasmoa da. Eta esan biherra dekogu eskualde honetan 18 herrik parte hartzen dozuela, Agengi, Sarratzu, Bermio, Busturi, Ereño, Foru, Gautegi Sarteaga, Gernika, Lumo, Kortezubi, Mendata, Morga, Mundaka, Murueta, Nabarniz eta Sukarrietak. Haupa, danoi. Bueno, aurten ezin nahi zeuekaz egon, bai guzan dut modu baten edo bestien presente egon 9. Busturialdeko ideia lehiaketa honetan. Hasteko, zorizonak parte hartzaile guztizoi guretzako irabazliek sarielako. Irabazliek sarie eskualdiegaz konprometite zauzien gaztiek sarielako eta zuen ideak Busturialdie Urdaibai garatzen lagungarrizek dizelakon. Aurten, ubai, garapen ekonomikorako planabe bat eitzen dugu Busturialdeko ideia lehiaketa honegaz, eta espero dugu zuen ideiak egikaritzie. Gaur, segurutik, beste ekintzaile batzuka egoteko aukeriebe eukiko dozue ubai apen parte hartu daben gazte ekintzaileek hortik ibiliko dizelako, eta baizta dabe eskualdeko hainbat enpresa. Eta esan, 9 sesio honetan, 150 gazte proiektutik gora lagundu direla, eta espero dugula proiektu horrekaz eta etorkizunien etorriko dizenakaz, eskualdiek garatuten jarraitzutie. Helburu hori dalakon, aberastasune sortutie, aukera sortutie, enpleagarritasune sortutie, eta gaztiontzako gaztiek Urdaibaien bizi lan egin eta disfruteteko aukera sortutie. Beraz, zorizonak irabazliei, zorizonak parte hartzaileoi eta aurrera ubai. Maitane Leizaola esan da, Bizkaiko Foru Aldundiko ordezkarize, praktikamente urte guztizetan egon da gugaz hemen, aurten ezin izan da, eta bideo baten bitzarte agurtu dozku. Eta segidan aurtengo epaimaiko kideak aurkeztuko deutzueguz. Bermioko udaldeko ordezkarize, Nerea Mintegi, bertondako negugaz, Joseba Igazabal, Gernika Lumoko udaldeko ordezkarize, Mikel Maguna Zelaia, Urremendi Landagarapen elkarteko ordezkarize, geugaz dakune bebai gaur hemen, Viviana Garzia, Bizkaiko Foru Aldundiko ordezkarize, Lege Zabaia, Aziko ekintzailetzarako teknikarize Bizkaizen, Begoña Andrés, Barrutialdeko arduradune, gugaz dakune bebai gaur hemen, zuzendarize, eta geugaz daku bebai, Unai Gorroño Egoin, enpresako merkataritza eta marketing zuzendarize. Bueno, epaimaiaren erabakiz, gaur 4 sari banatuko dira. Ideia irabazleak 3.000 euroko saria jasoko dau, eta bigarrenak 2.000 eurokoa. Ganera, sari berezibi emango doguz, 1.000 eurokoa bakoitza. Lehenengoa, lehen sektoreari lotutako ideia onenentzako izango da. Bestea barriz bigarrena, teknologia arloko start-up bat sortu eta garatzeko enpresa ideia onenari. Eta lehenengoko eta bigarren zabidunari, aurreko urtietako moduen, Arratzuko elkartegiko langune bat urte batez doan itziko jake, holan behar izan ezkero behintzat, euren lana erreztuteko eta martxan jartzeko, eta ganera aurreko urtibidetako moduen bebai, eskualdeko torrealdaiek, bai abazlari urtebeteko aurkularitza zerbitzua eskainiko deutzo doan, eta bigarrenari barriz 6 hilabetekoa. Eta, bueno, zertan etorri gara sarizek banatzen, ez da? Babagoi sarizek banatzen. Bueno, lehenengo sarize, teknologiagaz lotutako startup enpresa ideia honenari emongo dutzagu, eta horretarako Unai Gorroño deitzuko dut, eskualdeko enpresa traktorietako Egoineko merkataritza eta marketing arduradune da bera, eskerrik asko Unai, gure gainera epaimaikide izan dana. Teknologia arlorako startup sortzeko edo garatzeko enpresa ideia honenaren saidunak zure esku da. Txale bat.
Hurrengo saria lehen sektorekoa da. Eta horretarako Ainhoa Elortegi deituko dugu holtzara. BBKko ingurumen eta garapen jasangarriko arduraduna. Lehen sektoreari lotutako enpresa ideia honenaren saridunak 1.000 euroko saria erango dau etxera. Ideia hau Etxetxu Tomateak enpresa ideiarentzat da. Bigarrenak azguzelez, zagizonak irabazle bizei eta digulez, bigarren zagize emoteko, Bermioko Gazteria Zinegotxize, Alazne Zumeta eta Lourdes Sanseverino Gernikalumoko Gazteria Zinegotxize gonbidatuko dugu zezenatoki. Izen mesedez? Eta Oskar. Eta Oskar. Eta esan dugunez, bigarren zagidunek, 2.000 euroko zagizez gain, bat Torrealdai aholkularitzak eskainitako 6 hilabeteko aholkularitza zerbitzua egingo dago bai, eta horregaitzik dako bai Bermioko Torrealdai aholkularitza enpresako arduradune Oskar Erangoit. Eskerrik asko. Lasne. Venga, bigarren. Bigarren saridunak 2.000 euro Torrealdai aholkularitzak eskainitako 6 hilabeteko aholkularitza zerbitzua eta Arratzuko elkartegian urtebetez langunea eroango dabe etxera. Ideia hau Urdaibai Surf Center enpresa ideiarentzat da. Sala bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Oskar, Alazne eta Lourdes. Eta bagoiez lehenengo saridunegaz, honena antzadanez, epaimaizen aburuz. Lehenengo sari hau emoteko, Urremendi Landa Garapen Elkarteko presidente dugun ager lejarreta dituko dut, eta beragaz batera Gernikeko Torrealdaiko bulegoko arduradunedan Xabi Kareaga. Esan dugunez, Torrealdaik lehenengo sariduneri urtebeteko aholkularitza zerbitzue emango txeta. Mesedez? Erdire. Lehenengo saridunak, 3.000 euro Torrealdai aholkularitzak eskainitako urtebeteko aholkularitza zerbitzua eta Arratzuko elkartegian urtebetez langunea eroango dabe etxera. Ideia hau, Hasiberriak ideiaren da, zorizonak. Zorizonak. Bueno, eta honegaz akaba dugu. Heldu gara mailegea, 4 sagidun epidugu, gehi logo lehiaketako irabazlie
Zorizonak irabazle guztizei eta bebai parte-hartzaile guztizei. Amaitzu orduko, aurten parte-hartzaile guztiek egindako lana balorean jarri nahi dugu. Ez dozuen alzaria jaso bebai, animo guztia martxan hasteko. Eta gu hemen gauz laguntzeko, badakizuen nun gagozan, Ainhoa Iñaki neu, hor gauz, bai. Etxetik egon zarien dan hori, eskerrik asko, etorri zarien dan hori eskerrik asko, ekintzaileri, hemen zagozen beste ekintzaile guztizeri, hortik zagozen beste talentu eta ekintzaile guztizeri, eskerrik asko eta animo, datorren urtera arte. Ez aldein, derrepentien, danontzako, kopa utzu bat eukiko dugu, hemen, eta lehenengo eta behin irabazliok igon argazki bat egiteko, prentzarako ebai, eta jakin, ez dakit ikusi dozuen, edo fijauzarien hemen atzien dekogun domo elegante honetan, domo hau ez da holan dauelako, bekako gure hemen anfitrioiek martxan jarriko dabe, bideo bat da, nik ikusitze dekot, sartun, zatitzu bat, edo osorik ikusten. Oso ikusgarri zeda eta. Izene abazliek, argazki zentzako. Eta beste dano? Tatxado bat, ebentzako. Hasta